Iepa! Kaixo! Kaixo! Zer moduz? Ongi? Zure izena? Ana. Ana! Eta zurea? Zuaitz! Kaixo, Zuaitz. Urte askotako Ana. Nungoa zera zu, herritakoa? Ni Artazakoa naiz. Artaza? Artazakoa, bai. Eta, ze moduzko zarete Artazakoak? Hipiak gara. Hipiak. Hipiak? Bai. Bai, hori esaten dute gure aranan. Zergatik diot hori? Nik uste dut irekiago garelako. Araneko besteak baino irekiago zaretelako? Bai, batez ere kanpoko jendearekin. Nirekin bintzat oso jatorra izaten ari zara? Bai, nabaritzen da, ez? Nabaritzen da. Beraz, Araneko entzat, hipia. Bai, horrela da. Eta Amezkoa Ibarretako beste jendea, beste herrietakoak nolakoa dira? Pizka bat zorroagoa direla. Pizka bat zer? Zorroak. Zorro? Bai. Ojo. Bai, begira, ezara zahar bat. Bai. Amezkoa vendrás, rico no te harás, y zorro saldrás. Hori da ezara zahar. Bai. Amezkoa vendrás, rico no te harás, y zorro saldrás. Bai, hori da. Orduan esango nuke, Amezkoa Ibarretakoak direla zorros, aseriak. Bai. Eta Artazakoak? Hipiak. Bai, hori da. Ana, eta orain nora zindua zen edo? Ni banoa leku polit bat ikustera. Nahi duzu nirekin etortzea? Bai. Hala, guazen ba. Bale, guazen. Begira, Zuaitz, begira ze leku polita. Ostras! Ojo, Ana? Hau? Hau, ure ederra da. Ure ederra? Nun sortzen da? Bakedanon, herrian. Bakedanon? Bai. Hemendik ze distantziatara? 2 kilometrotara gutxi. 2 kilometrotara. Hemendik 2 kilometrotara dago Ure Ederra ibaiaren iturburua. Iturburua, hori da. Nahi behutzu biltzea, bai. Begira, Zuaitz. Ojo. Begira, ze kolore polita? Bai. Ure Ederraren iturburua oso ezaguna da, ezta? Bai, oso ezaguna, bai. 120.000 pertsona etortzen dira, urtero. Urtero? Bai, urtero benetan. Nafarroko naturgune bisitatuena. Nafarroako naturgune bisitatuena. Bai. Eta hainbeste jende etortzea eta ona da, ibaiarentzat edo? Ez, horregatik orain dela 10 urte mugatu zuten. Eta etortzeko orain Ure Ederra ikusteko behar duzu erreserbat bat egitea. Ana, nik ikuste daukat argazkitan, Ure Ederraren iturburua, eta da ur kolorea da oso argia, oso urdina. Bai, Kariben bezalakoa. Kariben bezalakoa. Horregatik dator izena Ure Ederra. Ure Ederra, ados. Eta bainatu daiteken? Bainatu? Ez, ezin da. Ez? Iturburuan ezinezkoa da bainatu. Ezin da bainatu? Ez. Zu sekula bainatu zaran? Bai, txikitan, lehen ez zegoen debekatuta. Lehen ez zegoen debekatuta? Lagunekin joate zinen? Bai. Deno bainatzen zineten? Ez, ni bakarrik. Besteak ez ekiten nigeri egitea. Zuk bai? Ni bai. Eta nun ikasen nuen igeriten? Hemen? Ez, nire herrian. Igeri leku daukazu herrian? Ez. Itxaso ere ez? Ez da. Leku berezi bat. Ikusi nahi nuke? Bai? Hala, guazen, bagoaz, venga. Ana, Artazan gaude. Bai? Zure herrian. Bai, hau da nire herria. Begira, hurbil dago. Ojo. Hau da. Begira. Zer dago? Hau, labaderoa, herriko labaderoa. Labaderoa? Bai. Ojo. Begira. Hau erabiltzen zen, arropa garbitzeko? Bai, arropa garbitzeko. Batez ere, arropa garbitzeko. Ana, hemen ikasen nuen igeriten? Bai, benetan. Txikitan, ni bakarrik. Hemen, irakasle batekin edo? Ez. Irakasle gabe. Bakarrik? Ni bakarrik. Ikusi nahi duzu nola ikasi nuen? Etzara sartuko hemen? Nola ez? Bai? Hotza? Zema gradutan dago hau? 10 gradu. 10 gradu? Eta, erakutsiko diazu nola ikasi zen nuen igeriten? Bai, nahi baduzu, bai. Zu sartzen mazara nire bai? Aldatuko du arropa? Bale. Gauzen aldatzera. Sartuko nahi durengo, bale? Zinga, hala. Hala, saiatu, venga, animo! Me cago en sos. Ostra. Me cago en sos. Oso zao. Ez da inbesterako. Zure lehenko, be? Botako dute? Zuaitz? Zure ikasi duzu gola da.
Bat, bi eta hiru, bota! Seguruz, zuaitz, lasai! Ondo zauz? Ondo zauz? Txapeldunak. Jarraituko du? Vale, venga, pues berriz, venga. Bat, bi eta